Salkulino arrapina aldozuna ingenioa naiz, bai. Pilla dos mejor que una. Eta, hemen dauzue? Negazpi egitura honen errentagarritasuna azaltzeko. Kalkulu matematiko oso simple baten bidez. Euskal Igrekoa ekarriko dizkigun amaigabeko etekinak erakutsiko dizkizuet bai. Modu zehatz batez mega hiperproiektu honen mamia agerian ipiniko dizuet. Hona hemen Euskal Igrekoaren gakoa Euskal Igrekoa gehi H Nafarra da berdin 460 kilometro trazaketa gehi 30 kilometro viaducto 70 viaductotan noski gehi 105 kilometro tunel zati 31 kilometro lurrazpiko akuifero ez un txiketaz. Lurrazpiko gauzak ikusten ez direnez lurpera ditzagun. Gehi, 600 hektarea baino gehiago izango dituela gure trenak. Hauek 112 udalerritan. Honek esan nahi du Donostiatik Bilbora 70 metro zabalerako pista zuzen bat egingo bagenu bezalako tamaina duela plantan. Eta ekologista ziztrin horiek ingurumenari kaltea diote barrera bazer ez data. Hau orain izatitu behar dugu XCO2 bider erromilla kamioi, bueno, gutxiko da bera nazional batetik desbideratuak izango direnak, eta bai, honi gehitu behar diogu 113 urteko garraioaren igoera, noski. Eta ze hostia, ze ba ez? Guztia biderkatuko dugu 1,1,30 barne producto gordiña. ¿No lo sartencera ni la gospel? ¡Eso! ¡No lo sartencera ni la gospel!
Bai, Euskal Igrekoaren gakoa sartzen. Jarrai dezagun gure klasearekin. Hori gehitu behar diogu, 80 dezibelio, 200 metrotara. Barren euli baten lo zaudela. Zagata gehiago egiten duen. Gehi, gure gaur egungo tren primitiboaren, energia elektrikoaren kontsumoa, 6 aldiz handiago izango dela. Honek esan nahi du, gora nuklearrak, 25.000 voltio 50 hertziotan, que kaina! Gehi, 12.500 espeziek alteturik, 300 eta 31 nekazalgunetan. Beno, hauek naturarekiko datuak direnez, hemen integrale bat ezarri beharko diogu, bai. Gehi, 25 milioi metro kubiko makin, ze da beste igrekoa. Kontxo, hemen zerbait falta. Bai, horre bat doiago. Beti, bikoiztu, edo hirukoiztu egiten direla. Beti bezala noski. Orduan, Euskal Igrekoa berri.